Hortzetik, ez zer gutxi esateko, ezta? Azken aste honetan bagia da famoso edo bihurtu naizela, bai, kazetariak gogoko dute heriotzaren edo misterio hori eta zabaldu du, ezta? Bai, Euskal Herri mailan, bai, estatu mailan, bai, trail edo korrika munduan internazional mailan. Neri ondo etorri zait, barruak ustutzea eta uste dut barruan ez dela ezer utzi, ezta? Eta pentsamendu guztik eta askatzeko aukera eukiet, bai aiurri, o bai diario, edo bai notizias, o bai ETB igandean botako duen entrevista luze batean, ezta? Pentsatzek gehieno jakingo dezuena, zer gertatu zen, eta irakurtzeko edo entzuteko aukera ere izango zenutela, beraz, ez dut gehiago azalpenik egingo, ezta? Ondo nago, istripu larri bat izan nuen, milari bat gertatu zen, eta ondo nago, luzerako dakat, uste dut, sorban lapurtu daukat, ebakuntza bat egin beharko diate ia seguru, baina, bueno, osatuko naiz, ezta? Momentu enten ez da prioridadea presaka ez retatzea eta ez dakat, ez perik, ez ezer. Bakoitzak aste honetan pentsatzet nahiko irakurri duena gutxinez bere pelikula egingo zuela, barruan bizi izan dagoaz, eta, bueno, bakitz ugarik negar, beste batzuk hileak tente izango zen ituzela, eta, bueno, pelikula bat gehiago aste honetan izan dezutena ikusteko aukera, ezta, ikusi o bizitzeko aukera. Eskerrak eman denei, bakit sufritu arazi izuela askori, edo denei, jakintzen duten nahi gutxinez, eta eskertza animo golde bat izan detelako, ezta, aste honetan. Telefonoa ez dut hartu, gehienei, WhatsAppak bai, saiatu naiz erantzuten, eta niri zuzendu dezaretenak badakit inguruko norbaiti deiak eta informazioa edo nola nagoen eskaera egitezutela, beraz guztiei eskerrik asko, ondo nago, espero dut mendiaz gozatzen jarraitzea eta gutxi gehi, ezta, elkar ikusiko gara, eta mendien bada hobeto. Gracias.